Kaixo denoi eta ongietorri Aitortu bera. Bideo berezia gaurkoa, ez da mona? Bai, etxetik kanpo grabatuko dugun lehen bideoa da. Pixka bat, arraroa da, ez da? Ez dakiz zer esan, gauza arraro asko egin ditugu. Kalera atera gara gure ohitura bat erakutsi nahi dugulako. Astero egiten dugun zerbait. Larun batero. Hori da, asteburua iritsi dela ospatzeko, larun bat goizetan etxetik kanpo gozaltzen dugu. Aitor eta Mona, biok bakarri. Bai, gurasoak etxean geratzen dira. Inbidia digute. Baina gure momentua da. Eta gure betiko kafetegia da. Horrantxe ikusiko duzue. Ba hementxe gaude. Hau da gure kafetegia. Orain, erakutsiko dizuegu zer gozatzen dugun. Ea, Mona, kontatu. Zer eskatzen duzu gozatzeko? Beti berdina eskatzen dut. Azteko, laranja zukua. Ondoren, ogi xigortua, olioa eta tomatearekin. Eta bukatzeko, kafesne bat. Nolako kafesnea, Mona? Beroa. Orain, erakutsi zure gozaria, Aitor. Kaixo, hau da nire gozaria. Hasteko, nik ere laranja zuko hartzen dut. Ondoren, napolitana bat, txokolatezkoa. Nolakoa da napolitana? Oso handia eta txokolate askorekin. Eta ondoren, txokolate bat. Jaten hasiko naiz. Honegin!